Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1904ko uztailaren 12an Pablo Neruda, olerkari txiletarra eta 1971ko literaturako Nobel saria jaio zen. Gainera, uztailaren 12an ere, 1912 urtean, Bermeoko enbata izan zen. Guztira, 151 hildako izan ziren, horietatik 119 bermeotarrak, baina horretaz gain, Lekeitioko 14 arrantzale, Elantxobeko 8 eta Ondarroako 3 arrantzale ere hil ziren hondamendi hartan. Gertaera hark 62 alargun eta 205 mezur utzi zituen. Gainera, 1936ko uztailaren 12an, Jose del Castillo Sáenz de Tejada militarra asasinatu zuten, eta hilketa honek Jose Calvo Sotelorenarekin batera Espainiako Gerra Zibilerako bidea irekiko zuen. Eta bukatzeko, gaurkoa bezalako egun batez, baina 2014 urtean, Nestor Basterretxea euskal herritar eskultore, margolari eta zinemagilea 90 urteko adinaz bere Hondarribiko etxean zendu zen. Jarrai dezagun gaurko lerroburuekin. Nafarroak 369 koronabirus kasu berri atzeman zituen atzo. Lesakan 25 positibo erregistratu dira, jarraian Arrotxapea 22rekin. Hemingwayren, Pio Barojaren eta Dolores Redondoren testuek ibilbide bat gidatuko dute Sanferminetako leku emblematikoetatik. Iruñak harrera egin dio Magnus Carlsen ajedrezean munduko txapelduna, bertan ospatu baita Sanferminetako nazioarteko txapelketa nagusia. Indarkeria matxistari aurre egiteko lehen mailako arazo politikotzat hartzea eskatu dute Iruñan egindako protestaldian. Hondatutako auto bat arrastaka eraman zuten Lesakan azkenik su hartu arte. Gauak Ziudadelan kontzertua Kike Gonzalezekin uztailaren 16an. Gauak Ziudadelan kontzertua Mala Rodríguez Lujo Iberiko Ziudadelan uztailaren 17an. Gaurko komunikabideen azalak aztertzera pasako gara orain. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularra, Nafarroan osasun gastua 10% igo dela da, eta biztanleko 1.824 eurokoa dela. Argazkian, erraldoiek Ziudadela hartzen dutela erakusten du. Gainera, Atarrabia Santiago bideko aterpe lasaia dela azpimarratzen du azalean. Horretaz gain, osasun sailak 15 eta 29 urte bitarteko kutsatu gehien dituzten udalerrientzako neurriak gaur erabakiko dituela jakinarazten du. Bestalde, pandemiaren ondorengo kontsumo igoera baten berri ematen dutela ere aipatzen du Notiziasek. Gai aldatuz, PSNek gobernu zentraleko aldaketak ospatzen dituela jasotzen du. Kiroletan, Italia Eurokopan nagusi izan dela nabarmentzen du, eta bukatzeko, Araitzen ohiturazko auzolanean aritu direla aipatzen du. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Titularrak dioenez, zur eskasiak erne jarri du Nafarroako industria, palerik ez dagoelako. Argazkian, Sendabibak berriro ere martxa hartu duela nabarmentzen du. Horretaz gain, gobernuaren lurrikarak PSOEen erreplikak izango dituela aipatzen du. Gai aldatuz, Uharten, Koreian eta Lesakan positiboen igoera ematen ari dela jakinarazten du. Gainera, El Sadarreko belardiaren sekretua azaltzen du egunkari honek, eta Italia Eurokopako txapelduna dela azpimarratzen du, penaltietan irabazi ondoren. Bestalde, Tuterak bere kioskoaren mendeurrena ospatzen duela jasotzen du. Eta amaitzeko, Nafarroan 3D inprimagailuarekin bihotzeunak nola sortu ikertzen ari direla jakinarazten du. Gararen azalarekin bukatuko dugu. Titularra, Covidaren eraginak lakuaren iragarpenak gainditzen dituela da. Argazkian, Italiak Wembleyen Eurokopa eramaten duela irudikatzen du. Eta azkenik, Bilbon eta Barakaldon eraso matxista eta homofoboak izan direla jakinarazten du. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera joango gara orain. Gaur, fronte batek eguraldia zeharo aldatuko du. Ipar partean zerua estalita egongo da eta euria egingo du, sarri eta ugariago goizean. Hegoaldean noizbehinka euria egin dezake baita ere, bereziki egunaren lehen zatian.
Arratsaldeak aurrera egin ahala, ostarte batzuk ager daitezke. Ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da, arratsaldean bizi haizeguneetan, batez ere kostaldean eta Ebro ibarrean, eta giroa asko freskatuko du. Temperatura nabarmen jaitsiko da, batez ere barnealdean, eta maximoak 20 graduren bueltan geldituko dira. Bihar, asteartean, giro goibel eta freskoarekin jarraituko dugu. Hodei ugari egongo da, eta euria egingo du, batez ere goizean eta bereziki Kantauri isurialdearen ekialdean. Hegoaldean hodeitza saretuago egongo da, eta apenas egingo duen euririk. Haizea ipar-mendebaldetik ibiliko da, zakar kostaldean eta Ebro ibarrean. Temperaturak berdintsu jarraituko du, eta leku gehienetan temperatura maximoak 20 graduren bueltan geldituko dira. Kaixo, Iart, zer moduz? Bai, kaixo, ongi, egunon. Dola nahikotxo denbora ez dugula zurekin hitz egin? Bai, aurreko aldi batean gogoratzen dut horre izan nintzela zuekin erraietatik diskoaren aurkezpena egin genuenean, eta esateko, erratu bat egon ginen, eta oso gustora egon ginen hor, xaloan, baina bai, gero, urte hau joan den moduan, egia esateko gauza hondirik ezin izan dugu egin ere. Orduan, hor nahiko geldiri pensatzen du jende guztiak bezala, baina. Bai, berriz ere, ematen dut zertxo zabaltzen ari dela, osake, hemen gaude berriz ere. Orduan ez, justo zuen lehenengo lana ateratzen duten momentu pixkat komplikatu batean, eta nola joan da urte hau? Ateratzen dutenetik ez, lan hori? Begira, eta okerrez naiz Maite, nik uste dut egon nintzela zuekin, asteazken edo ostegun batean, eta justo urrengo egunean ja esan zuten dena itxiko zutela, eta justo ari ginen egiten diskoaren aurkezpena, eta ja kontzertuekin, eta hasi behar ginen, eta hori ezin izan genuen egin diskoaren aurkezpen bira, ez orduan, bestalde batetik talde askori gertatu zaion bezala, diskoa grabatu berritan, gelditu ginen hor, dena bat, lan guzti hori egin ondoren, ezin aurkezturik, eta, Baina, ez zaituzte desanimatu ez, orain bideoklip berri bat egin duzue, beraz, indartxu zabiltzatela esan daiteke? Bai, ez gara geldirik egon, aprobetxatu dugu, gaina pandemia, edo konfinamendu bete horretan, denak gelditu egin zenez, ia erabat gelditu zenez, lanean eta jarraitu genuen etxetik eta gure bestelako lanak diot, baina etxean gelditu behar horrek, denbora gehiago ere eskaintzen dizu, ez, orduan, eta kontzerturik ez genituen, eta hasi ginen kantu berrietan pentsatzen, eta proiektu berrietan, eta hor sortu zen, justo disko bat grabatu berritan, bestea urrengoa petxatzeko, planeatzeko, asmatzeko eta sortzeko prozesua hor bertan hasi zen. Eta ondoren aurreko negu honetan, azkeneko hilabeteetan, horretan aritu gara, eta horren aurrerapen bat egin dugu orain single moduan, bideoklip moduan, libre izeneko abestiarekin. Zer nahi duzu transmititu libre kanta honekin, agian ez, justo egoera honetan zentzu indartsuago bat edo hartzen du. Libre abestiak esan nahi duena azkenean da, aldarrikatzen duena da, norberak, pertsona bakoitzak, berak den bezala izateko, adierazteko, sentitzeko eskubide hori, ez? Ze askotan hitz egiten dugu gizartearen berdintasunaz eta gizartearen berdintasuna uste dugu ez dela denok berdinak izatea, baizik eta norberaren desberdintasunak onartzea, ez? Orduan, abesti honekin hori da aldarrikatzen duguna, ez? Hau da, denok nolabait ere talde horretatik ateratzeko daukagun eskubide hori aldarrikatu nahi dugu, izateko, sentitzeko, bizitzeko, maitatzeko, bakoitzak nahi duen bezala.
Eta hori bideoklipean adibidez nola saiatu zarete islatzen? Bai, hori islatu duguna izan da, bideoklipa ikusten bali badute, ikusleek, por cierto, esan berra daukagu YouTubeen dagoela eta jende animatzen dudala bisitatzera gure YouTubeko kanal hori, eta hortxe dago libre izenez, behiatz. Eta isladatzen dugun modua da, pertsona talde bat, denak beltzez jantzita doaz kaletikan eta momentu batean, horietako pertsona bat, artalde horretatik, edo beltzez jantzita dauden pertsona talde horretatik atera egiten da, kentzen du sudarea beltz hori eta kolore bizi batekin agertzen da, egiten da atera. Eta korrika hasten da nolabait ere adieraziz hortik artalde horretatik ateratzeko beharra. Ateratzen da korrikan oztopo desberdinak gainditzen ditu pertsona horrek, neska horrek, emakume horrek kasu honetan, eta iristen da taldea jotzen ari den tokira. Halaxe adierazten da. Eta nolako izan zen grabaketaren prozesua eta guzti hori? Bueno, ongi egon zen eta polita izan zen, divertigarria oso ongi pasa genuen. Goizetik grabatu genituen aktore nagusiarekin, June García de Albenizekin egin genituen toma guztiak. Eta hori goizez eta gero arratsalean egin genuen gehiago taldearen playbackaz. Larre handi bat Udaberrian grabatutakoa beraz, dena berde gure paraje horiek oso ongi ikusten dira, oso polita. Ikusten da, San Donatoren edo Beriain mendiaren gerizpean agertzen gara, eta dron batekin eta grabatu genituen, eta ikustu politak direla, guri buk egin dugu, eta Eta nahiko harrera ona, ez? Zaten ari da bideoklipa. Bai, pozik gaude. Nik uste jendeari gustatu zaiola, gustatzen ari zaiola, eta, jendea animatu ikustera. Eta bestetik, kontzertu pare bat ere egin dituzu, ez? Lortu duzu kontzertu batzuk jotzea. Bai, zailago dago gauza. Eta gainera, udan sartzen ari garen ala, ematen du gehiago ari dela pixkatatzen egoera edo, ez? Eta hala ere, inguruan bada ere eman ditugu kontzertu batzuk, Irurtzunen egon ginen ekainaren 23an, Bakaikun ekainaren 26an izan ginen, Lakuntzan ere izan gara, uztailaren 11an, eta hurrengoa ja, mendik hilabete ingurura izango da, abuztuaren erdialdean, 19an Etxarriaran atzen. Guztiak horre sakana inguruan, eta egia esateko ongi, formato diferentea da, orain dagoena kontzertuetan, baina, pozik zerbait badaukagulako. Denaren agian formatu hau justu ez zuek jotzen duzuen musika estiloarekin ez dator oso bat? Ez, gure musika da mugitua, bizia eta azkeneko kontzertuan esaten ziguten, ez? Ez ze pena kontzertu hau igande arratsalde batez egitea eta gainera arratsaldeko 6:30, ez? Baina, claro, precisamente egiten da, igande arratsalde batean eta ordutegi horretan jendeak gehiegi ez kontrolatzeko edo, ez? Orduan, berez hobe litzake larun batean egitea eta gehiago festa giroan eta jendea zutik edo gauez, baina, momentuz, kontziente gara hori ezinezkoa dela, ez? Baina, hala ere, pozik egin ahal ditugulako. Bai, ez aurreko lanarekin, esan dugun bezala agian, lan egin da gero ez, tokatzen dena pereza agian, nolabait, frutu horiek jasotzea, eta egora honekin oso zaila da hori. Somatzen duzuen nolabait agian falta, ez, jendearen feedbacka edo jasotzea. Bai, feedbacka alde guztietatik. Nik uste dut jendea dagoela pixka bat, egoera honek denak utzi gaitu eta naiz eta musika eskura izan ere jendeak musika gutxiago konsumitzen du. Azkenean, jendeak talde bat edo jarraitzen du, horretako ezinbestekoa dira zuzenekoak. Zuzenekoetan ikusi eta horrek jendea engantzatu egiten du. Orduan, zuzenekorik ez dagoenez, naiz eta musika eskura egon edo Spotify edo YouTubeen edo jendeak ez du hainbeste konsumitzen musikan ikusten. Hori alde batetik. Eta beste alde batetik,
faltan botatzen duguna ere da kontzertuetako feedback hori. Hau da, zuzenekoetan ere jendeak eserita egon beharra dauka. Orduan ez dago zabera, jendea eserita ikustea, edo zutik, edo dantzan, edo pixkat hori. Horrek ere zu kontzertuan zaudenean animatu egiten zaitu, hau da, jendea mugitzen ikusteak, edo beste jarrera batean, ez? Eserita ikustea pixkat hotzagoa da. Baina aldi berean ez dut zu, orduan nik zer egin behar dut, ez mugitu kontzertuan, ez? Zesatu zubi. Ja. Pixkat arraroa da sensazioa. Zergatik zu hor zaude esan zu, baina guk dena eman behar dugu, eguneko egunera. Baina hori ere batzutan zaila da, ze zu mugitzeko eguneko egunera egoteko eta importantea da jendearen feedback hori. Eta giro hori, ez, sortzen den atmosfera. Bai. Gainera, justo ez, esan duzun bezala parranda musika hau, bagian gero ere etxean, zure kabuz nonbait entzutea ez da hain erraza, ez, azkenean dago pixkat mugatuta giro konkretu bati. Hori da, ez da etxean lasai irakurri bitartean entzuteko musika, pues igual ez badugu baladaren bat edo beste, baina orokorrean da festa giroko musika, bai? Beraz, zuzeneko musika da batez ere. Bueno, orduan momentuan ez, alden bezala, beharko da. Alduguna eta, ez dakit, etorriko dira garai hobea, hori fijo, ez? Baina, kostatzen ari da. Eta gu gustu genuen, uda honetan ja, normalizatuko zela pixka bat gehiago gauza, baina badirudi, kostatuko zaiola, ez? Esan dugu ez, abuztuan etxarrin duzuela kontzertua eta saiatuko zarete kontzertu gehiago lotzen, ala momentu? Bai, noski, gu prest gaude, ateratzen diren kontzertu guztiak egiteko. Beraz, ikusleren bat, horri interesatua baldin badago, gure Instagram kontuan eta bai sare sozialetan badago gure manaiarrearen telefono zenbakia edo gure emailera idatz dezake eta pozik joango gara, edozein alderditara gure musika eskaintzera. Baina egia da, udalei eta udaletxei eta erakundei eta kostatzen ari zeiela gauzak antolatzea. Herri askotan egin dutena da, ohiko festak beharrean, programazio bat egin dute udan zehar, adibidez, etxarrin egin dutena, ostegunetan egiten dituzte halako kontzertuak, baina uda guztian zehar, ez dena festetako egun horietan konzentratuta. Orduan, eta badakigu beste, eta lakuntzan ere ala egin dute, eta Arbizun gure herrian ere horrela egin dute. Orduan, udalen batek oraindik ez balin badauka itxita beraien udako programazioa jakin dezatela oso egokia izan daitekela. Larun bat edo igande arrats batean gure musika jartzeko. Eta, libre kantu hau eta gero, joango zarete berriak ere kaleretzen bideoklip gehiago, ala zein da orain asmoa? Guk diskoa, hau da, gure hurrengo diskoa nahiko landua daukagu. Orduan horri ikusiko dugu noiz atera zehazki, momentuz aurrerapen singela. Atera dugu, eta oso litekena da horre uda bukaeran edo udazken hasieran edo beste zerbait ere argitaratzea, segurazki bideoklip moduan, baina oraindik ez dakigu, oraindik zehazteke dago, eta diskoa ere hor dago, abestiak hor daude, moldatuta daude, egina daude, hemendik gutxira pentsatzen dute gure berri izango duzuela. Eta jarraitzen duzu mantentzen, zuen estilo hori, aldaketaren bat edo berrikuntzaren bat ere sartzen zabiltzate? Jarraitzen dugu gure ohiko, guk bataiatu dugu zeltik parranda, bezala. Eta estilo horretan jarraitzen dugu, pixka bat musika bizia, tradizionala alde batetik erabiltzen ditugune instrumentuengatik ere biolina, akordeona, huizela, txirula, ditugu eta horrek ematen dio toke folklorikoa. Baina aldi berean hori egiten duguna da erritmo moderno edo biziagoekin, moderno ezakit aspaldi zitago inventatua, distorsioa ez, baina beste erritmo batzukin hasten dugu, folk rock edo izango litzakena.
Eta pues hori da, melodia tradizionalak gitarra distorsionatuarekin, gutxi gora bera horrela. Eta festarako egokia, giro alaia, irlandar edo zeltik kutsu horrekin, eta hori da, eskaintzen duguna, hori da guk esandako zeltik parranda hori. Bai, zuek aukeratutako hor hitz hori, deskribatzen zaituztena. Ba, ezakite, bai, ja amaitzeko ez, ezakit, zerbait faltatu izan den agian aipatzeko eta ez duguna esan, ala, besterik gabe, ze mezu bidaliko zenukeen, ala zer esango zenukeen? Bueno, jendeari, pues, interesa baldin badauka taldea jarraitzen, gure sare sozialak bizita ditzakela, egiteko gure Instagrameko kide, gure YouTubeko kanaleko kide, eta ikus dezatela bideoa, eta jarraitu gaitzatela, esandakoa Instagram, edo Facebook dela, edo YouTube dela, hor jartzen ditugu gure inguruan dauden notizia, bai kontzertu, bai argitalpen berri, eta bai diskoa, beraz, jende animatzen dut, horre, ikustaldi, gu bisitatzera, eta hori bera. Mila esker orduan joango gara ere zuen berri izaten, ez? Osongi. Mila esker, eta primeran joan dadila guztia. Osongi, eskerrik asko zuri Maite. Agur. Udalerrietako albisteekin jarraituko dugu. Arangurenen kulturetxea eta liburutegia itxita egongo dira oporrengatik uztailaren 5-tik 18 biak barne. Uztailaren 19an itzuliko dira, goizez 8:30 ordu 2:30. Eta bestalde, Iruñerriko mankomunitateak laborantza ekologikoa sustatzeko ikastaroak antolatu ditu. Doakoak dira eta noiz egiten direnaren arabera, izena emateko epeen hasiera aldatu egiten da. Izen emateak webgune beraren bidez egiten dira. Lehenengo ikastaroa uztailaren 24an eginen da. Diseinatu zure baratzea eta lortu zure haziak izenarekin. Mendillorriko deposituetan izanen da goizeko 10:00 ordu 1:30. Bigarren ikastaroa uztailaren 31an eginen dute eta landare onuragarrien hazkuntza erakutsiko dute bertan. Ondoren, abuztuan zehar beste 2 ikastaro eskainiko dituzte. Beriainen udako jardueren programa kaleratu dute. Piraguismoko astapenak eginen dituzte Lamorea putzuan. 8 urtetik gorakoek hartezakete parte eta astebeteko 2 txanda eginen dira, uztailaren 12tik 16ra eta uztailaren 19tik 23ra, astelehenetik ostiralera. Bestalde, 3 urtetik gorakoentzako igeriketa ikastaroak ere izanen dira. Lehenengo txanda uztailaren 19tik 30ra izanen da, eta bigarrena abuztuaren 2tik 13ra. Horretaz gain, tenis eskola ere egongo da abuztuan zehar, astebeteko 4 txanda eskainiko baitituzte. Helduentzako, bizikleta erabiltzen ikasteko tailerra egonen da uztailak 26-28 eta abuztuak 2, 4 eta 9an, arratsaldeko 7:00-tik 8:30. Eta bukatzeko, igerilekuetan aquagym egiteko aukera egongo da musutruk astelehen eta asteazkenetan, 5:30, uztailaren 19tik abuztuaren 20ra. Aurrentzako zumba, doain ere egonen da igerilekuen pistan abuztuko astearte eta ostegunetan 6etan. Helduentzako saioak ordu bete beranduago izanen dira, abuztuko astearte eta ostegunetan baina 7etan. Eta amaitzeko, materialik gabeko crossfita egonen da abuztuko astelen eta asteazkenetan arratsaldeko 7etan. Dena den, informazio guztia udalaren webgunean kontsultatu daiteke, bai prezioak, adinak, kokapena eta izen emateak zehazteko. Uda honetan zehar, udalerrietan jaiak ez egiteko Nafarroako osasun agintariek egindako gomendio publikoarekin bat etorriz, Antsoaingo udalaren osoko bilkurak onartu du, talde politiko guztien adostasunarekin, 2021ko Antsoaingo jaiak bertan behera uztea. Hala ere, iaz bezala, udan zehar askotariko kultur programazioa egingo da, osasun segurtasuneko eta edukiera kontrolatzeko neurriekin. Horretarako, karpa bat jarriko da herriko Rafael Alberti plazan. Iruñeko udalak datorren uztailaren 14 arte literatur ibilbideak eskainiko ditu hirian barna gaztelaniaz zein euskaraz, eta Sanferminetako leku esanguratsuenetan geldituko dira.
Horietako bakoitzean eta Nafarroako idazleen elkartearen lankidetzari esker, egile famatu baten zati bat irakurriko da, nolabait espazioarekin edo horrek festetarako duen esanahiarekin zerikusia duena. Horrela, lortzen da Ernest Hemingwayren, Pio Barojaren, Jose Joaquin Arazuliren eta Dolores Redondoren lanek parte hartzaileak festaren funtsezko uneetara eramatea, Gazteluko plazan, Udaletxe plazan eta Merkaderesen. Sarrerak Iruñeko udalaren turismo bulegoen eskura daitezke edo webgunearen bidez, 2 eurotan, eta doainekoak dira 12 urtetik berakoentzat. San Ferminen inguruko literatur ibilbideek ordubete baino gehiagoan biltzen dute festen muin eta kultura guztia. Zaldi zuriaren ostatutik Arazuri doktorearen pasealekuraino doan ibilbidean, edo alderantziz bizitaren arabera. Handik, hasiera ematen zaio, festetan emblematikoak diren lekuetan geldialdiak eginen dituen ibilbideari. Aldi berean, leku horiek lotura berezia dute proposatutako testuekin. Nabarreria, Merkaderes, Estafeta, Gazteluko plaza, San Francisco plaza, Oko Andramariaren plaza eta Udaletxea bera dira modu bitxi horretan leku horietan gerta zitekeena gogora dakarten agertokiak San Ferminak ospatu ahal izan balira. Eta bestalde, gaia aldatuz, Iruñeko udalak martxan jarri du Arrotxapeako Carmen Barojanesi kalean hiriko lehenengo oinezkoen pasabide iragazkorra. Pasabidearen inguruan lorategiak jartzean datzan mugikortasun jasangarriko konponbide bat. Horrela, garraio motordunak sortutako isurketa kutsagarriak murrizten lagunduko da. Hiriko berotegi efektuko isurketen erdia baino gehiago alegia. Sistema horrek oinarrizko 3 helburu hauek ditu. Alde batetik, euri-urak jatorrian tratatzea, eta horrela ur horiek eramaten dituzten sustantzia kutsatzaileak ez dira ur ibilguetara heltzen. Beste aldetik, euri-urak lur eremu naturalean infiltratzea ahalbidetzea, akuiferoak betez eta hiri espazioetako iragaztearen ondorioak ahalik eta gehien gutxituz. Temperatura igotzearen ondorioz giroa berotzen laguntzen baitute. Eta azkenik, ekiditea euri jasa bortitzetan ura azaletik joatea, ustubideak atera gabe eta uholdeak baino lehenagoko isurketa orokortzea. Oinezkoen pasabide iragazkorrak, pasabidearen aurreko eta ondorengo aparkatzeko tokietan lorategiak jartzean datza, ikusgaitasuna hobetuz eta bidegurutzean aparkatzeko maniobrak ekidinez. Aldi berean, pasabidea espaloiaren kortara goratu da, oinezkoaren ibilbidea erosoago bihurtuz. Eskuhartze horrek halaber zirkulazioa benetan baretu du, eta hori lortu da autoek espaloiaren kotara goratutako pasabidea igarotzeko malda bat gainditu behar dutelako ez ezik galtzada puntu horretan estutu delako, gidariek arreta jartzea eraginez. Zirkulazioa benetan baretzeak hirian noranzko bakoitzeko errei bakarra duten kale guztietan 30 km/orduko abiadura muga betetzea eragindu. Abiadura muga hori trafikoko zuzendaritza nagusiak berriki dekretatu zuen, eta Iruñean 2019ko abuztura aurreratu zen, egungo mugikortasuneko ordenantza indarrean sartu zenean. Beno gaurkoz hau izan da guztia. Mil esker hor egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.